honetan brotxetak egingo ditugu satai saltsarekin. Hasiko gara saltsarekin, hortarako osai guztia juntatuko ditugu. Kokosnea, gatz pixkat, jengibre txikituta, azukrea, kurri gorria, soja saltsa, kakahuete pasta eta piparrontxa. Hau dena irekiten utziko dugu eta saltsa gero lodituko da. Kakahueteengatik lodituko da. Eta lodituta dagoenen ja izango dugu saltsa prest gure brotxetak apaintzeko. Saltsa loditu da, orduan bol batean botako dugu. Bitartean jarri dugu zartai bat, plantxa moduan egiteko. Plantxa bat hori botako dugu eta markatuko ditugu brotxetak. Zarako lau bat brotxeta markatuko ditugu. Eta gero ja behin markatuta aurkeztuko dugu platera. Baditugu ja markatuta brotxetak, hemen daukagu saltsa, saltsatik pasako ditugu eta arrozaren gainean jarriko ditugu. Hirugarren bat jarriko dugu. Eta hemen izango dugu kanpo platera.